Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Garazi San Martin dugu gurekin, Garaui CJ lagunentzat. Lagun mina eta artista galanta. Ja egona da Xaloako platoan, baina gaur kontatuko digu ze puntutan dagoen eta ze proiektu dituen etorkizunera begira. Ongi etorri, Garazi! Mi esker. Zer moduz? Oso ongi, bai. Gustora, hemen egoteaz? Oso gustora, bai, ja, etxean bezala. Ja, egia da. Ja, bueno, bigarren aldia, ez? Hirugarrena. Hirugarrena? Zegoen nintzen, beste saio beste programa batean. Egia da. Euskal City. Hori da. Euskal City. Bai. Jo, pues ya está, ya zaude platora ohituta. Ya está. Eta nirekin ere gustora, ez? Oso gustora. Eta zer modu zaude? Orain, estresatuta, lanpetuta, lasai... Oraintxe lanpetuta, baina justo astelenean, gaur ostu eguna da, astelenean hasiko naiz toperaino, berriro, Berriro toperaino? Bai, hasiko naiz talde batekin beste produkzio bat egiten. Ah, bai, eh? Bai. A tope, tia! Bai, eta gustora. Eta ni ere nahi dut zerbait berria sortu. Geroz eta talde gehiagotan edo egon, geroz eta sormen handiagoa izaten duzu? Ba, horretan ari nintzen pentsatzen... Hausnartzen. Bai, ez. Ez, normalean ez. Gero eta lanpetuago nire garuna egiten dago. Claro. Eta egon naiz denbora askoan pentsatzen, ez daukat ideiarik. Osea, ustu naiz, bai, esponja bat bezala egin dutola eta ez dut ideiarik. Baina, orain nago ikastaro bat egiten, Andrea Jimenezekin, dela... Ah, bai, egia da, goizetan izan duzu, ez? Aste honetan zehar. Bai, apuntatu nintzen, ikastaroa... Egin zenuen ja aurretik. Egin nuen, baina ni nengoen beste egoera batean, eta bueno, txegin nuen berarekin eta esan zidan, aldatuko dut pixka bat ikastaroa. Eta orain, ari gara, erdigunean jartzen sorkuntza, zuzendaritza eta batean nire garuna egin du plop. Piztu da berriro. Bai. Eta nago... Ideia askorekin hor buruan. Bai. Orduan nahi dut tiroi hori aprobetxatu eta... Claro, eta zerbait sortu. Bai. Eta esan duzu, hasiko zarela beste proiektu berri bat astelehenean, ze proiektu da hau? Norekin? Kontatu daiteke? Bai. Bai, gainera du estrenatzeko... Ja, eguna duzue. Eguna, bai. Oye, maravilla. Gaiarren. Gaiarren eta jazten nintzen, ostras, hori izan da, kakizton oparia orduan. Bai, da estrenatuko dugu erderaz, gero itzuliko dugu, baina da Adriana Olmedorekin, eta gaude Xabier Artieda, Pablo Cañete, Nerea Bonito, eta ni. Eta zertaz dijoa, a ber. Da Shakespeare, wow. baina dena sartuta hor, gai guzti, nola, bueno, ez gara hasi, baina nahi dugu, egin... Osea, Shakespearen obren remix bat edo... Hori da. Ah, bale. Egin duzu noiz bai, Shakespeare? Egin nuen, ikasi nuenean Bartzelonan, egin genuen gainera ingelesez. Ingelesez egin zenuten, Tailer bat, eta zen Lear erregea. Bale. Haren estrofa bat. Ramble, die, beautiful, speech, ez dakit. Eta jartzen ginen hor zutik, hasieran esaten ginen garaztu haitzak.
eta batean, eta nik, klaro, ingelesez ez nuen deus ulertzen eta, bueno, niritzako izan zen. Piskatorla abstraktua edo. Abstraktua, bai. Rollo perfo. Eta gero bideotan ikusten nintzen galdua, baina, bueno. Ja. Hori da egin dudan bakarra, eta hori. Zekara, zu hori gestoretik etortzen zara, ez? Orduan, Shakespeare bat bezalakoa, ez? Hitz guztiak dutela hor kriston sakontasuna eta kriston, ez? Ja, bai, bueno, igual ez dakit nola jorratuko dugun azkenean, baina hartu daiteke Shakespearetik interesatzen zaiguna edo gaiak, jorratzen dituen gaiak, unibertsalak edo igual testua moldatu dezakegu, eguneratu dezakegu. Bale. Ez dakit. Hor, zaudete hor, prozesu hor, bueno, hori astear, ez? Horrendikan, baina gogotsu. Bai. Zer puntutan zaude orain? Ez, hitz egin genuen aurrekoan, ez, egin genuen zure ibilbide bat, ez? Bai. Pixkat nola egon zinen hemen, gero Bartzelonan. Orain dela zenbat etorri nintzen? Orain dela... 2 urte? Gehiago. Gehiago, 3? Bai. 3 fijo. 3 eta igual pixkat gehiago. Orain nago gauza berriak egin nahi ditu dela. Ja, justo gogoratzen naiz bakarrizketa bat egin nahi nuela, egin nuen, funtzionatu dit, ikusi dut, bai. Begira, hori hasi bartzinen, bakarrizketarekin monologo... Hori da, hasi behar nintzen... Hori da. Bagin nuen. Eta nintzen nuen, eta ondo joan da, gainera. Eta asteburu honetan egon naiz Bartzelonan egiten. Hori da. Eta orain egin nahi dut beste gauza bat. Ni bakarrik, ze gustatzen zait... Bakarrik lan egitea? Gustatzen zait gehiena, definitivamente, ez? Gustatzen zait. Baina ez bakarrizketa moduan, baizik eta sartu nahi diot zerbait ez dakit. Bisualago, antzerki gehiago, ni antzerki gestuala egiten dut eta bakarrizketan sartzen nuen pilo bat, baina nahi dut izatea beste modu batea, ez stand-up. Baizik eta beste, ez dut erabaki. Dena ikusiko duzu. Eta gaia ere erabakita duzu, ze azkenean lehenengo bakarrizketa hau, ez? Euskaraz nola duzu? Corazón que rima con melón? Eta euskeraz bihotz, bi-hots. Bihotz, bihotz. Bihotz, bi-hots. Bihotz, bitxotz. Bitxotz? Bai. Bale. Hitz jokoa. Eta horretan gaia zen, pues eso, amodioa, ez, pixka bat? Amodioa, maitasune romantikoa, boieren artean, ze argi daukat beti nire ikuspuntutik hitz egin nahi dudala, nire pertsonatik. Nor naiz ni, ez dut beste batetaz hitz egin nahi. Eta oraingoan? Genero identitatea daukat hor buruan. Baita ere zuretik, ez, aterako den zerbait? Bai, noski. Eta baduzu hor beste zerbait buruan, esan duzu bai gaia bai duzula, nola sartu nahi duzun antzerkia gehiago bisuala, baina beste zerbait hor buruan, ez dakit, espazio nolako izan behar den, edo... Espazioa, justu esan duzula, oso garrantzitsua dela uste dut gai horretan, ze... Bueno, orain nago gauzak aldetzen, ez, sorkuntza hasteko. Eta nire galdera bat da, sartzen naiz mundu honetan edo ez naiz sartzen, ez? Ze beti gaude binomioetan, ez? Gizon emakume, txuri beltza, ez? Eta ni nago limbo batean, ez? Osea, ez naiz sentitzen ez emakume, ez gizon, orduan nun sartzen naiz. Eta orduan bisualki baita ere jolastu nahi dut espazioarekin. Bai. Interesgarria. Ia, performance arte egingo bai, eske, behin egin nuen zuzendari ospetsu batekin performance bat, zurekin, alegia. Super ospetsua. Bai, eta hori, mundu berriak ezagutzen. Ze guai, ikusteko dirrikitan. Baduzu sortzeko momenturen bat edo joango zara
gutxinaka egiten. Aldudanean. Alduzunean. Bai, orain hasiko naiz, batez ere Shakespearen gauza honekin, eta ja nahi dut ekainerako, ze baita ere klaseak ematen ditut, eta ekainerako ja nire proiektu pertsonalarekin hasi. Osartu buru bete hortz. Bai, gainera, bai. Orain, ekaina datorrela, nire bakarrizketak arrakasta du. Claro, bai, orain, eguraldi hobeagoarekin eta edo jaiak edo zer? Arrotasuna. Bueno, claro, egia da, baita ere. Bai, martxoak 8 eta gero arrotasun hilabete guztia. Bai, artistok, emakumeok edo boierok ditugu bi data horiek. Ogia da. Gero ja... Ja, azten gaituzte ez? Bai. Eta gero, bueno... Urrian... Urrian? Trans jardunaldietan, batzutan niri... Edo azaroako 25-aren inguruan maitasuna eta... Bai, justo, torri da, aurrekoan zegoen beste emakume bat, artista baita eta horretaz ere hitz egin genuen, ez? Bai, ez da. Badirudi, egun horietan guztia programatu nahi dutela, ez? Horren inguruan, baina gero. Nire harritzen nau, ze gure gaiak denetarako balio dute. Claro. Bizi gara beti, gu gaude beti, ez dakit. Beste gai bat zen izango zen, baina aldaketa klimatikoari buruz egun guztietan hitz egin dezakezu, ez? Bai. Ez bakarrik... Bai, problematika dagoela egunero, ez dagoela... Solstizioetan, ez? Bai. Eta zergatik ez gure gaia ez sartu edo zein hilabetetan, ez dute ikusten, ez dakit. Bai, betiko asuntoa. Eta pentsatzea interesgarria dela bakarrik ni adibidez boieretaz hitz egiten dut boierentzat. Eta nik janditut heteroen bakarrizketa pilo bat, ia bizitza guztian. Eta empatizatu dezakezu baita ere, ez? Hori da. Horretaz hori esaten dut, Bai, hori da zure monologoan. Horretaz ere hitz egin genuen Divina Komediarekin, etorri zen onera, eta hitz egin genuen horretaz, ez? Nola ari diren espazio bat sortzen, eta nola ematen dieten lehentasuna, normaltasunetik ateratzen diren gorputzei ez edo pertsonei eta ez den zuen zergatik, ez dagoelako guretzako espazioa eta baina ez den zuen ez, baina normaren barruan daudenak ere etorri gaitezke, ze haiek ere ondo pasatu dezakete, ez? Pegotea gara, ez? Bai. Ez, baina gero eta gehiago gaude, ez? Bai artista moduan, ez? Ikuspuntu ezberdin bat jorratzen dugula edo azaltzen dugula, eta programatzaileetan baita ere, ez? Gero eta... Bai, enestasun gehiago dago, ez? Bai. Eta, zer gehiago daten didazu? Horretaz aparte, ze puntutan zaude, edo zer nahi duzu egin etorkizunean? Etorkizunean jasan dizut egin nahi dudan guztiak. Bueno, baina hori da epe laburrea, baina diot, hemendik ezakit, hemendik 5 urtetara, 10 urtetara. Nire bizitza pertsonalean edo... Benga, nahi duzunari buruz? Txakur bat izatea... Txakur bat izan, antzerkiak daukan ez egonkortasun horrekin txakurrari behar duen atentzioa ematea, batzutan zaila izango da, ez? Bai, horretarako zelai bat izatea, libre aske egotea, ez? Pinpilin pausekin batera. Eta ze proiektu gehiago ezakit. Etxe bat eta herri batean, txakur batekin. Bai, lasaitasuna. Eta hor sortu. A tope. Garrantzitsua iruditzen zaizu, baita ere. Eta bakea. Bakea. Noizean behin. Noizean behin, bai. Nire gustatzen zait asko, Lasai egotea. Horregatik nire uste dut bizirik nago, baina bai, lasaitasunarekin hartzea ongi dago. Claro, horretarako, batzutan ez, askotan hitz egiten dugu, ez? Nola, lasaitasun hori eukitzeko, ez sortzeko momentu baketxo hori eukitzeko, askotan mila proiektutan gaudenez ez dugu hastia, ez? Bai.
Eta balantze hori... Esaten da, el tiro por la culata. Hori da. Aukeratu dugu guri gustatzen zaigun lan bide bat, lortu dugu horretaz bizitzea, baina gero batean estresatzen gara. Eta ezin dugu sortu nahi duguna sortu, ze ditugu 1000 lan eta batzutan ahazten zaigu disfrutatzea. Ez? Eta ni orain baitare hori sortu nahi dut, baina baitare nago pentsatzen agian guri gertatzen zaigu hasi berri hori, ni ja nago pixka bat esaten, ongi nago, ez? Deitzen didate, lan egiten du, gustatzen zaie... Zure lana? Gustatzen zaio munduari, ez? Generalean, nire lana ongi, jazta. Orain, zer nahi dut, benetan? Zertaz egin nahi dut lan? Denari baietz esan behar diot, agian ez, denbora egunean 24 ordu dira eta deskantzatu behar duzu. Begira, normalean, normalean bukaerarako uzten dut galdera bat, baina horretaz ari garenez, aurreko gonbidatuak utzi dizu galdera bat eta nik uste orain dela momentua galdetzeko. Zeia irakurri duzu. Karo, nik berarena badakit, Trampa. baina zuk ez, eta galdera zen zer da zure alderdi profesionala eta pertsonala begizten duena. Bai? Osea, justo honi buruz, ez? Osea, zer da hori da, ez? Galdera. Eta horretaz ari gara, ez? Nola batzutan zaila den bereiztea, karo, gure pasioaz edo gure nahiaz, gure profesioa bihurtu dugunez, batzutan noiz bukatzen da gure puntu hori eta noiz hasten da gure lasaitasun hori, gure bake hori edo... Irakurri dezaket berriro galdera, zein da alderdi profesionala eta pertsonala bereizten duena. Bai, ez dakit, pentsatzen dudan bitartean okurritzen zait, buruatu zait, ze batzutan, profesionala, baita da ahalduntze hori ez, noiz normalean antzerkian edo arteetan hasten zara kobratu gabe egiten, ez, modu ez profesional batean. Eta batean esaten duzu, bale, honetaz bizi nahi dut, ez? Osea, nire denbora hau ikasten duzunean, erakusten duzunean, esaten duzunean nire produktu hau, honek balioa dauka, ez? Bale, eta batean, dira bi gai, ez? Zer da noiz kobratzen duzu edo, zenbat kobratzen duzu edo, kapitalismo alde horretatik edo, lan alde horretatik begiratzen, edo bestela zure denbora noiz arte eman dezakezu bizitza guztia edo egun guztiak zure lana egiten, ez? Noiz arte zu uzten duzu mobila eta esaten duzu ez dut erantzungo. Edo ez naiz pentsatzen egongo nire proiektuan edo deitzen badidate programatzaileak ez diet hartuko ze nago Burgosen oporretan. Ze uste dut ateratzen zaizkit bi gai horiek. Ez dakit. Uste dut argi izan behar duzula zure zu profesionala zarenean eta horretaz bizi nahi duzunean eta uste duzunean zerbait daukazula bai kuadro bat, prezio bat jartzen, edo bai obra bat, antzerki bat, bakarrizketa bat, edo aurkezpen bat, esaten honek balio du, denbora da. Ez dakit, autobus txofer bati ordaintzen diote ordura. Zuk egiten duzu orduak. Desglose bat eta orduak
hainbeste. Orduak hainbeste, edo materiala hainbeste, zu egite, hau profesionala da, ja, hori bai, profesionala izan behar zara, ez? Bai, noski. Ezin duzu esan, bueno, orduan, hori alduntze, ni uste dut hori dela alduntze kontua, eta gero beste kontua, eta horretaz hitz egiten ari ginela, ez? Igual galdera hildo horretara doa, osasun mentalagatik bereizi behar duzu. Osea, profesionala, alde profesionala eta pertsonala. Esaten dute asko artistok, karrera pixkar narzisistak, ze beti gaude hitz egiten antzerkiari buruz, osea, igual nago lagun batekin eta aurreko egunean antzerki bat egiten eta batean hasten naiz kode batzutan hitz egiten eta gauza batzutan hitz egiten jendea egiten duela. Ez zaitu ulertzen. Vale, ya está. Edo batean esaten duzu, vale, antzerkia berriro, ez? Baina hori gertatzen da, nik uste lan guztietan, nik dut kuadriakoak dira irakasleak eta iaia geratzen garen guztietan bukatzen dugu horretaz hitz egiten. Osa, nik uste ajes del ofizio, osa, nik uste hori bai gertatzen dela. Jo, ez dakit, ni. Bai, edo, bueno, hori daukagunez buruan, hori da gure bizitza, eta orduan behar dugu bota, ez? Orduan horri botatzen diozu, zure ondoko ez? Batzutan pantxinbol dira, eta beste batzuetan, behar dugu, ez? Berotasun hori sentitu, eta... Bai, nire lagun batek esan zidan, ez? Badirudi zurea dela beti super garrantzitsua. Bai? Super, ezakizu, jende asko etorri da, edo, ezakit, nik egiten dut lan bulego batean. Ordenagailu baten aurrean eta aspertzen naiz. Ez? Eta zu batean iristen zara eta kontatzen mila gauza, ez? Eta hori, sentitzen zuela hori. Ja. Niri, begira, duela gutxi duztetan lagun batekin, hasi zela bere fabrikari buruz hitz egiten kriston pasioarekin, tio. Osea, hori esaten duzunari bezala, ez? Nola, batzutan ez, egin dut bakarrik eta hau, kriston berotasuna sentitu dut publikoaren gatik, ez? Izan da mundiala, supersentikorra, ezagik zer. Eta, ni besteari entzuten esaten nuen. Hitz egiten ez zara fabrikari bari. Pentsatzen nuen, ez nion esan. Baina pentsatzen nuen nire burrako, fabrika bati burriteketan izara. Pim-pam-pum. Baina, de repente esan nuen, ze letxe? Entzungo diot, osea, kontatzen ari denan pasio horrengatik bakarrik. Pentsatu duzu antzerki bat egiten horri buruz? Ez, baina, entzungo diot, osea, nola, ez, pasio horrekin komentatzen didan bere niretzat oso, hori, oso aspergarria edo mekanikoa edo den zerbait. Eta alderantziz izan daiteke, bai. Zuek beti ensaiatzen eta jolasten ziztasera edo... Ja. Doko. Bai. Bai, baina... Ez zara nekatzen, ez nik umorea egiten dut. Eta batzutan ez zara nekatzen umorea... Seguro, bai. Bai, batzutan nago lur jota eta batean egin behar dut. Hori da. Gaina lan guztietan bezala, lanbide guztietan bezala. Baina nik uste bai dagoela gauza bat ezberdintzen duena, eta bai adibidez, fabrikakoa, atatzen den fabrikatik, ez dago pentsatzen. Fabrikan egin duenari buruz, edo bihar, igual bai ez, osea, bihar pesatu behar dut hau, bestea, baina nik uste gertatzen dena batzuetan, arte zenikoetan edo artean orokorrean lan egiten duen jendearekin, momentu oro dagoela hor, inspirazioa edo hau, edo bestea, edo ideiak, edo hau sortu edo, ez? Batzuetan kostatzen dela guztiz deskonexio hori egitea, ez? Osea, en plan, 8 ordu uzten dut eta, ze batzuetan ez du horrela funtzionatzen. Ja. Eta adibidez, irakasleak baita ere joaten dira etxera eta lana egitera. Bai, psikologoak edo batzutan. Bai, baina antzerkian badago zerbait, adikzio moduko bat, uste dut. Batez ere
ateratzen zarenean publikora eta txaloa jasotzen dituzunean edo jendeak barre egiten duenean, nik adibidez improvisaketa egiten dut. Egia da, de improvison. Bai, eta arrakasta handia izaten du, antzokiak betetzen dira, eta jendeari asko gustatzen zaio. Eta ez dugunean izaten hainbeste... Jende, bueno, betetzen da, baina hainbeste bolorik, garai batean ez dugula izaten zu nahi dut, behar dut. Bai, daukazu hor, zure autoestima geisten doa, ez? Tipo bideojokotan daukazula bizitza eta geisten doa, gasolina. Eta noiz bai, gertatu altzaizu kontrakoa. Denbora aldi batez, orain zu bai zaudela, orain topera, ez? Izaten ari zu bai urte bat badaramazazu nahiko topera. Orduan, izan duzu noiz bait denboraldi bat non gutxitan igotzen zaren eszenatokira, eta orduan igual duzu bolo bat hilabete batean, urrengo hilabetean beste bolo bat, eta hilabetetik hilabatera, sentitu duzu horrelako antxietate bat berriro igo bartzaila eszenatokira eta... Bai, adibidez, hori bihotz, bitxotxekin, egon naiz, urte erdi bat egin gabe. Igual, bestetan igotzen nintzen, eta bai zen, pata nola zen eta ideiak, eta... bueno, nik ez dut lehenengo idazten eta gero lantzen baizik, eta nik sortzen dut, eta eskema bat egiten dut, baina ez daukat dena idatzita. Bai, momentuan ere jolasten duzula... Eta bai, batean sartzen zait beldurra, ahaztuta, ez? Oso ondo, garaizi baituzu hor gauza pilo bat hor pilpilean. Ea jarraitzen duzun horrela? Ea. Hau da, beti hilabete batean zoa. Hori da. Urrengoan. Eta gero, hemen geratu nahi duzu, Nafarroan, edo gustatuko litzaizuke kanpora joatea? Egon zinen Bartzelonan? Bai, egon nintzen ikasten, eta hiri handi bat da, antzerki asko dago, baina hor Bartzelonan hasi berrian nintzen ez nekien mugitzen. Nire agian klasikoekin, egiten duzu zerbait, baina justo nire klasekidea joan ziren guztiak. Bai, haien kabuz, haien bidea egitera. Orduan, hemen Nafarroan oso erresa iruditzen zait. Baduzu hor zure sarea edo... Sarea, ospea, ez? Hori bai, gustatuko litzaidake beste tokietatik mugitzea. Ingelesa ikasi nuela, Shakespeare ingelesez, ikustekoa izango da bideo hori, Hola, galduta, for sweet, for fine. Bueno, interesgarria izango litzateke ere Shakespeare bakarrik gestuekin egitea, Bai. Agian ere hortik ere hartu dezakezue. Bueno, mila aldetatik hartu dezakezue. Eta gustatuko litzaidake, antzerkiarekin mugitzea beste tokietara. Bai, egiten duzunarekin, kanpora joatea eta kanpoan erakustea. Baina, bueno, Iruña gustatzen zait. Iru txikiago batean Bartzelona niretzako handiegia zen. Ni gustora nago Iruñan bizitzen. Hemen izango zaitugu momentuz orduan. Bai. Badakit ekarri duzula zertxo baita ere guretzat. Bai, oparitxo bat. Irakutsi guzu. Bai. Bada, lumatxo bat. Perfecto. Lumatxo arroxa. Arroxa, baditu poltsikoan dituen zakarrak. Lumatxo arroxa bat. Eta saltzen du zergatik ekartzen dudan? Noski. Nire bakarrizketa egiten hasi nintzenean, eramaten nuen boa bat, eta mikrofonoan jartzen nuen hor dekoratzeko. Eta hortik aurrera beti izaten dut nire kitarran sartuta. Numa? Boa? Boa hori.
kolore, osea, hau. Eta orain ja ez dut ateratzen beste, baina beti hortikan nire poltsikotik ateratzen ditut gauzak, eta beti uste nuen luma bat, nahi gabe, ateratzen zitzaidan luma bat, ze boa bat izaten baduzu Beti, lumaz beteta guztia. Lumaz betentzen zaizu guztia. Orduan, pentsatu nuen, behin, igual, izan zela magia moduko bat, edo magia edo ritual moduko bat, ustea beti luma bat... Ez denatoki gainean. Gero jasoko dena, baina usteanik luma bat. Hori, pentsatu nuen, eta gaur pentsatu hemen utzi beharko dut luma. Perfecto, karo, zure presentziaren eragina eta... Ba, utzi hor, nahi duzun tokian, klaro. Hau gero betetzen da gauzez, momentuz gutxi daude, gehiago izango ditugu. Baitare lumaren simbolismoa baitare handia da, Hori da, bai. Horrekin lotuta luma ere dago? esatea eta ez homosexuala eta luma izan dezakela askotan identifikatzen da gehien munduan, ez, edo gizon edo homosexualen munduan, baina baita ere boierok izan dezakegu luma, ez? Egan, txoriak, dena, poesia. Ni poeta naiz baita ere. Bai, ez? Bai. Ezakit. Hombre, bai, monologo bat idazteko, eta Bai. gainera egiten duzun abestien hor bertxio horiek, Eta poesia egiten Claro. dut baita ere. Nahi duzu pixka bat poesia, pixka bat bota hemen. Koloretako ametsak esna dagoenean. Eta ez ziloak hartu gaua iristen denean. Shakespeare. Shakespeare, patata tortilla. Ba, oso ondo, garazi. Oso gustora zurekin beti, Itxaso. Bai, mila esker etortzeagatik, plazer hutsa. Bai. Ea, hemen elkartu beharko gara berriro ere, ez? Bueno, edo eszenatokietan. Eszenatokietan, ojala eszenatokietan. Baina zaila dago asunto, ez? Azken aldi hontan. Zuk nabaritzen duzu zailagoa dela azken aldi hontan boloak eta lortzea? Edo nola ikusten duzu dagoela asuntoa, ez? Azkenean, hau sortu zenean, sortu zen hori, COVID-aren ostean, ez? Egoera prekarioari buruz eta hitz egiteko, larrialdia handia pasatu genuen. Baina nik uste orain nabaritzen ari direla oraindikan horren eraginak. Ni uste dut. COVID-arekin, batean jendea esan zuen, behar dugu antzerkia. Ze faltan botatzen zuten, antzerkia, ikuskizuna, kontzertuak, artea. Batean desagertu zen, sartu ginen kobazulora, eta ez genuen ezer ikusten, eta egon zen boom bat. Ez nola kontrakoa, eta agian presupuesto guztiak agortu zituzten edo ez dakit nola zer gertatu zen, eta boom hori eta gero egin du. Beraka, ez? Beraka, bai. Bai. Eta orain ja normalizazio hori izaten ari da beraka. Bai. Zer egin dezakegu? Guzti aldatzeko? Bueno, Angel Sagüesek zion bezala, gure zuzendari, maratoi bat da, ez? Osea, ez da lasterketa luzea orduan jarraitu sinisten gure produktuan, ez? Gure antzerkietan zer esan nahi dugu, ez? Zergaitik egiten dugun sinistu eta jarraitu, bai. Shakespeare eta Angel Sagües zitatu ditugu, hau da, ja, vamos. Igual emakumezkoren bat ere zitatu beharko genuke, ez? Andrea Jimenez. Andrea Jimenez, egia da. Ba, mila esker garazi. Eta Itxaso Etxeberria. Handia, Etxeberria ospetsua. Elkartuko gara, elkar berri. Bai, nahi duzunean. Bai, mila esker etortzeagatik eta zorte hon proiektu berri guztietan. Galdera egin behar dut? Ai, galdera! Eskerrik asko, garazi. Ze, aritu naiz pentsatzen. Claro, aritu zara pentsatzen, oza, hitz egiten bitartan, bai. Esker, que makina. Pinpan. Ba, bai, galdera egin behar duzu hurrengo gonbidatu ezakit oso originala izango den. Denetarik izan dugu hemen, ez du zertan artearekin lotuta egon behar, baina bai artista izango dela hurrengoa ere.
Nik klauna azaltzen dut? Edo ez? Diozu, aipatu bai, ze jarriko duzun, bai. Klaun ikasi dudanez eta uste dutela herramienta oso polita antzerkirako eta guretzako, zein da zure porrotik handiena. Porrotik, bale. Bai. Utziko dut irekita, bizitzan eta... Eta hori da. Naiz nirean pentsatzen, baina... Zagit? Perfecto. Mila esker, oi bihotz bat, oi. Perfecto. Mila esker garazi. Zuri. Egonen gara. Vale. Eszenatokietan, platoetan, kaleetan edo non. Bai.